Gaurkoan txalakari. Kaixo, Ibon Fernandez naiz eta irrati esataria naiz. Ba bai, oso gaztea zen nintzen bateri jole lanetan, batez ere, bueno, lagun kuadarria batetik abiatu zen guztia, Kalambrazo deitzen ginen, hola hardcore musika egiten genuen, eta gero ba, beste pare bat alde izan ditut, gerora, bata de Montre izenekoa, Bilbon ikasle garaitan ba, lagun artean baita osatutako talde bat, pop rock estiloan, ba, emakumezko abeslari batekin, eta azkenik gero Bartzelonan baitare lagun artean sortuta hau ere, bertsioz, edo bertsioak egiten genituen beste banda bat ere osatu genuen. Hau izenik gabe, hor erdipurdizka garatu zelako, eta batez ere ukondo pasatzeko egiten genuen lako. Esango dizuet, ikasten nenbilen ikusentzunezko komunikazioa ikasi nuen, azkenengo urtean ba, Bartzelonan egon nintzen Seneka beka horietako batekin, eta bitartean ba, lan bila. Nire uda hortako praktikak izango zirenak lotuak nituen gutxi gora bera, baina aldi berean lan bila hasi nintzen, kurrikuluma bidaltzen hasi nintzen, gazteara ere bidali nuen, jakina baietz, eta bueno, hemendik ba, dei bat egin zidaten, etorriko zinatek proba bat egitera, etorri nintzen azkar-azkar autobus batean, proba egin, bueltatu, eta hortik gutxira ba, udan, ia lan egiteko prestotenengoen galdezka ditu ninduten, eta nik noski horri ezin ezetzik esan musika gustatzen zaidanarekin, eta uda hortan ja hemen lanean hasi nintzen. Esan behar dut, ba, ze martxa, bueno, gaztea izan da nire eskola, gaztea izaten ari da nire eskola, baina gehiago zentratuz, ze martxa izan dela nire ba, irekiera profesionala nola baita esatekotan, ze bi ordu egunero jendearekin aurrez aurre mezuak irakurtzen, ba, batek gauza bat ondo esan dizula, beste baten mezu negatiboarekin, eta hori guztiak kudeatuz saio bat egitea egunero egunero, eta improvisazioan oinarrituta horrek ematen dizun eskarmentua bezalakorik ez dut topatuko. Beraz, nik azken hiru urte hauetan ikasi duana, ze martxarekin, bueno, bizitzaren erdia dela esango nuke. Eta beti izango egongo naiz eskertua formatu honi, eta ikusi beharko gero etorkizun batean zer gertatzen den baita ere, ikusi beharko ni baita nire ibilbidea nola bideratuko dudan, baina egia ze martxa bezalako formatu batean, estilo ondako programa batean asko ikasten dela, eta gehiago esango dut, lotxak galtzeko ere primerako lekua dela. Euskal musikaren egoera, ba, aitortu beharra duten naizela euskal musikaren kontsumitzaile oso fidela, tokatzen zaiten zute euskal musika jartzen duen irratsaio eta irratik ate batean nagoelako, baina nola ikusten dudan euskal musikaren egoera, kontzertu eskaintza zabala dagoela ikusten dut, diskoak ere badirela, diskoak badaude, diskoak salgai daude, batez ere Durangoko azoka bezalako leku edo plataforma batean, baina adibidez, soinu aldetik, euskal musikaren soinu aldetik oso mugatua ikusten dut. Ez zait iruditzen, gaur egungo garaietara moldatzen jakin duenik euskal musikak, eta ez bakarrik musika estiloi dagokionean. Gero baita ere, egin oso kritikoa izango naiz, baina grabatzeko garaian, kantu horiek eta disko horiek grabatzeko garaian baita ere, ez zait iruditzen nola, enlatatu egongo balitz bezala edo soinu gris hori gainetik enduko ez bagenu bezala. Orduan, hortik lana dugula iruditzen zait, oraindik ere gauza asko ditugula iruditzen zait, kalitateari dagokionez, grabaketa horien garaian, eta baita ere, gero, ba, esan bezala, musika genero berriak probatzerako garaian, talde berriekin, edo nintzardakitakian, kanpora begiratzea kontua. Beti ez da kanpora begiratzea, baina noiz edo noiz ez du kalterik egiten. Orduan, hortxe probatzen egongo litzateke, baina momentuz, nahiko estankatua eta espero dut orain datuzen gazteek ere zer eskaintzeko izatea. Ba, egia da gaztea maketa lehiaketaren kasuan 24 edizio pasa dira, nik ez ditut 24ak bizi, baina gogoan ditut ni ba, entzule edo behintzat gazteako parte ez nintzen garaian ere maketa lehiaketan parte hartu zuten taldeen ba, proposamenak entzun izan ditut, baina egia da, beti dagoela eskaintza zabala, baina urtero. Ez da, derrepente estilo bat, bapaten estilo bat nagusitzen dela eta mundu oso horrekin aurkezten dela. Ez. Gehiago da, ba, abanikoa zabalik dagoela, eta urtero izango duzu rock talde bat, eska egiten duen beste talde bat, ba, elektronikarekin jolasten hasten den talde berri bat. Orduan, abanikoa beti dago zabalik, eta ez dut uste nuke esango behintzat hor joera nagusi bat egon denekola da papatean, ba, mundu oso orain elektronikarekin hasi dela, ba, ez dut uste maketa lehiaketan hori fenomen hori gertatu denik. Egia da agian,
eska musika bere garaian ematen zela, gero pixkat itzali egin zela eta orain berriz ere berpiztu egin dela. Hori izan daiteke agian, hola maketaleaketan ikusi dugun grafiko nabarietako bat, baina nabarmenetako bat, baina bestela abaniko beti zabalik. Nik galdetuko dizukena da ea benetan euskal kultura gaur egun ekoizpenari begira baino bere arazoa, hau nere ustea da, ez ote den ikusezintasuna, eta ea zure arloan kultura ikusgarri egiteko ze zailtasun dauden, eta nola egingo genuken gure kultura ikusgarriago. Ba, nire kasuan, gure kasuan, irrati honen kasuan, gaztearen kasuan, ez da gauza bat ikusgai edo ikusezin egitea, nik uste gurea entzuten dela, eta entzungarri egiten dugula, baina egia da guk gauza batzuk edo gauza batzuei ikusezintasun hori kentze aldera, autokritika txiki bat egitea komenigarria dela iruditzen zait, adibidez, musikari batzuen kasuan, autokritika bat egotea oso interesgarria dela iruditzen zait, beraz, hortik abiatuko nintzateke ez da. Euskal taldeek, euskal bakarlariek, ba, zergatik ez, guk ere bai, irrati bezala autokritika bat egitea, eta jakitea zertan ba, ditugun gure gabeziak, zertan ditugun gure onurak, eta onura hori alik eta probetxurik handien ateratza, eta horrekin ia baten batek ba, ikusezintasun hori, kapa hori kendu, eta lortzen dugun, ba, nolabait ba, gure produktu hori edo guk eskaini nahi dugun hori denon begibistara eramatea. Pentsa, oraintxe bertan mikrofono bat ematen dizutela eskura, eta mikrofonaren bestaldean 100 pertsona daudela. 100.000 pertsona, milioika pertsona. Zer esango zenieke, esaldi bakar baten horiei?